Elkartian, Gorka, ze gauza egiten dituzue, diruak eta lortzeko, eta azkenian hor dirua bihar da, ezta? Hori da, Eta gero eta gehiago, ezta? Hori da, azkenean dirua da mugitzen duena jendea. Bai, zoritxarrez bai, ara izatea bai. Bai. Ba- Eta nondik eta nola lortzen dituzue? Nik pentsatzen den laguntzak egongo diala, baina ez nahiaina, ezta? O beharraina. Bueno, joaten gara gutxi gora bera hor. Alde batetik, bale. Alde batetik esartzen eta beste alde batetik ateratzen. A ber, laguntzarik handienak, udala, beste erakunde guztiak. Bale. Eta horietaz ateratzen dugu gehiengo bat. Horretarako hori, lanak presentatu behar dira eta Proiektuak, ezta? Hori da, hori da. Orduan... Eta ez da errexea izaten, o asko... Hombre, azkenian gauza askotako behar da dirua, eta batzu batzeako, eta beste hartuko besteako, eta azkenian ez da errexea izaten, ez da? Hori da, daukagu pertsona bat ere bai diruarekin lanean. Vale, garrantzitsua. Bai, lortzeko diru laguntza horiek, presentatu behar diren gauza guztiak prestatzen, aurrekontuak eramaten, eta hori guztia egiten. Kudeatzen. Bai. Eta, azkenien iten dituzu ere bai igual ekitaldi desberdinak, edo gauzak ere bai lortu izateko diruak, edo... Bai, daukagu beste pertsona bat, bai. Ez dira denbora guztian lanean, baina beste pertsona bat daukagu ere bai eventuak eta horrelako gauza guztiak, eta ikusten arazi entitatea, Vale. eta hori, gure arazoak beste... Bai, argitaratu, kontatu zer da hon, da... Hori da. Orduan, egiten ditugu... gauza asko egiten ditugu, kontzertuak, egiten ditugu erakuspenak, festak egiten ditugu, urteko neguko festa, egun hauetan egingo dugu minbiziaren egunaren festa bat, edo... Eta areto ban badekazue, leku finko badakazue, edo nuno antolatzen dituzue historia hau guztik? Gu daukagu udalaren leku bat, bulego bat, bulegotxo bat, non egiten daude lanean pertsona horiek, eta bertan ere bai daude areto batzuk. Areto txikiak, non egin, aurkezpenak, edo egiten ditugu salmenta solidarioak, eta horrelako gauzak, diru ateratzeko eta ikusteko gure erakundea. Eta nola dijoa historia? Giota kontrolatua da, emateun minbiziak giota kontrolatuago dakaula, giota aurreatuago gaudela, baina giota kasu gehiago daude, eta aldi berian ez dakit, nik nondik harrapatu. Bai, justo horrela. Bai, no? Justo hori da gertatzen dena. Ez que mateu, bai, gehiago ateatzen geha, gehiago akigu, baina ez que gehiago daude alde guztetatik bai, ez da? Hori da, guk ere bai laguntzen dugu, dirua ematen dugu ikerketaren txako, gauza berriak eta egiteko, eta egia da, urtero ez da marra zuzena, ez? Urte batzutan agertzen dira 11 ume berri, beste bi errekaitzen dutela, beste urte batzutan 5, beste ze... Ez da oso... Bai, ez da zerbait finkoa eta beti berezia. Ez da oso finkoa, baina egia da, azkenengo urtetan... Gorakada edo ondala. Bai, gorakada eta asko atera behar dute Madrilera, gauza berriak agertzen ari direlako, eta suertez ez dira asko gertatzen nire kasua bezala, eta beste asko libratzen direla.